Aurten 18 urte betetzen badituzu, gazte kultur bonoko 400 € dituzu. 400 € era guztietako kultura esperientziak bizitzeko eta partekatzeko. Opera, antzerkia, zinema, museoak, liburuak, komunikabideak, kontzertuak, dantzak, jaialdiak, musika, online filmak eta telesaiak, bideojokoak, ez galdu aukera eta lortu zure gazte kultur bonoa bonokulturajoven.go.es elbidean. Gazte kultur bonoa, 400 € gauza asko egiteko ematen dute. Kultura Ministerioa, Espainiako Gobernua.